Ukrainako inbasioa hasi zenetik 12. eguna betetzen den honetan, Errusiako armadak iragarri du korridore humanitarioak zabalduko dituela, Ukrainako hainbat hiritan Kieben, Mariupolen, Kharkiven eta Sumin. Bien bitartean, Moskuko eta Kiebeko gobernuetako ordezkaritzak gaur elkartuko dira. Hirugarrenez, korridore humanitarioen irekiera izango da hizpide nagusi batzarrean. Orain arte, Ukrainiak eta Errusiak elkarri egotzi diote korridorei bide emateko suetenak urratzea. Eta bien bitartean, Ukrainiatik 1,5 milioi lagunek egin dute ihes jada, Bigarren Mundu Gerratik Europan egon den errefuxiatuen exodo azkarrena eragin du Ukrainako guduak. Nazioarteko hainbat komunikabidek gainera azken orduetan iragarri dute bertan bera utziko dituztela Errusiako informazio jarduerak, ostiralean Errusiako parlamentuak 15 urte arteko kartzela zigorrak aurre ikusten dituen lege bat onartu ondoren, Moskuk informazio faltsutzat har dezakeena zabaltzeagatik. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean. Eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 7 ditu gaur, astelena da, eta Pablo González kazetaria Polonian atxilotuta jarraitzen du. Behin-behineko espetxeraldian espiotza delitua egosten diote. Atzokoan bere herrian Narbaizen egin zuten elkartaratzea Pablo González kazetariaren askatasuna eskatzeko. Baina zenbait agintari ezeroso suertatzen zaizkio kazetari independenteak. Kanal eta ikuspuntu ofizialetatik lan egiten dutena. Eta izentzeko aleginak egiten dituzte. Honen erakusle da Pablo eta bere familia pairatzen ari diren jasarpena Espainiako inteligentzia zerbitzuen aldetik. Ozen salatu behar duguna. Eta baita zilegi hiritar erugabeak jarraitzea eta kontrolatzea. Bien, bitartean Errusiaren aurkako presio ekonomiko eta diplomatikoak handituz doaz egunetik egunera eta santzibo masiboek hainbat esparrutan esaten ari dira eragina Errusian, baina baita Europan ere lehengaien presioetan antzematen ari gara batik bat eta enpresek ere aldi baterako erregulazioak iragarri dituzte. Aiara du horreta lankidea dugu Bilbon, eguerdion Aiara, zein da egoera? Bai, ara da, zuk azaldu duzu, Ukrainako gerraen ondorioak agerikoak dira ekonomian. Argindarraren prezioa maksimo historikoetan dago. 16,76 igo da gaur argindarra. Gasaren prezioak gora egin ostean garestitu da argindarra. Errusiak Ukrainaan egindako inbazioaren ondorioz. Maksimo historikoetan argindarra ez ezik gasolioa eta gasolina ere daude. Eta gidariek nabaritzen dute depositoa betetzean. €1,70 zentimo balio du diesel litro batek eta gasolinarenak koska bat gehiago, €1,19 zentimo. Gainera prezioak gora eta gora egiten jarraitzen du eta badirudi etenik ez duela. Argindarra, energia, gaza, erregaiak eta lehengaiak geroz eta garestiago daude. Eta Ukrainako gatazkaren galera ekonomikoak gainera gero eta handiagoak dira. Tartean garraio enpresak egun batetik bestera gidari faltan gelditu dira. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bizi diren 3.000 ukrainarretatik 100 garraioko sektorean aritzen dira eta askok etzerako bidea hartu dute. Hala gatazka luzatuz gero garraioen etetea ekar dezake eta Nafarroan lantokietan ere ondorioak. General Mis enpresak aldi baterako erregulazioa iragarri du. San Adrianen duen lantegian Ukrainiatik ekilore olio faltagatik. Zuzendaritzak 42 egunez lan erregulazioa aplikatzea proposatu du eta enpresak San Adrianen duen plantan zongilek lan egiten dute eta gehiengoari eragingo lioke lan erregulazioak.
Eta bestetik bertan Euskal Herrian hainbat lan gatazkan ditugu egunetik egunera eta arrazoi desberdinengatik alde batetik Bizkaiko autoeskolatako langileek greba astebete luzatzea erabaki dute, bestalde Gasteizen Mercedes-Benz enpresak aste honetan soilik 3 egun egingo dute lan mikrotxipen eskazia dela eta bestalde Solaris Poloniako autobus enpresako langileek greba bertan bera utzi dute, eskaeren zati bat aintzat hartuta ez da Aiara? Bai, horrela da, Leire, zuk azaldu duzu, hainbat lan gatazka daude Euskal Herrian. Horien artean, Bizkaiko autoeskoletako grebak luzatzea erabaki duela sindikatuak patronalaren proposamenen falten aurrean. Horrez gain, Mercedes-Benz konpainiaren Gasteizko lantegiak 3 egunetan, baino ez du lan egingo aste honetan material faltagatik, eta Solaris Poloniako autobus enpresako langileek eskaera nagusiak lortu dituzte eta horregatik gaur planetara lanera bueltatu dira. Era berean akordioa erdietsi dute Arabako Altan Bernedoko langileek 3 hilabete egon dira greban eta orain grebaren ondoren 150 langileek KPI indizearen blindatutako hitzarmena izango dute kimikako hitzarmenaren ordez. Martxoaren 7tik martxoaren 11 arte lanuzteak egingo dituzte Bizkaiko autoeskoletako langileek eta 11 protesta egingo dituzte asteon. Gaur Bilboko eta Barakaldoko kaleak zeharkatu dituzte autokarabana batekin eta bihar manifestazioa egingo dute Bilbon. Joan den astean bildu zen Apabai patronala bere kideekin otsailaren 9an elak aurkeztutako proposamena baloratzeko. Elak adierazi zuenez, patronalak esan zion bere bazkideekin batzartu arte ez dela sindikatuarekin elkartuko. Bada, elak berriro ere eskatu dio Apabiri kontraproposamena aurkezteko eta negoziazio maila deitzeko. Bestalde, Mercedes-Benz konpainiaren Gasteizko lantegiak 3 egun baino ez du lan egingo aste honetan erdieroaleen horridura faltagatik. Langileek asteazkenean ekingo diote berriro ekoizpenari. Iragan astean lantegian ezen lanik egin. Enpresaren zuzendaritzak aurreko ostegunean langileen ordezkaritzari jakinarazi zionez, gaur eta bihar ekoizpena etengo da material faltagatik. 3 ekoizpentzandako jarduerari asteazkenean ekingo zaio berriro, eta beraz 3 egunetan bakarrik egingo da lan aste honetan. Horrez gain, Solaris Poloniako autobus enpresako langileek greba utzi dute beren eskaeren zati handi bat lortu ondoren. 39 eguneko lanuztea egin eta gero gaur bueltatu dira 2700 langileak lanera. Urtarrilaren 24tik greban zeuden eta ekoizpen katea osoa geldirik zegoen. Hilabeteak ziren langileak soldata igoera eskatzen ari zirela eta 135 euro inguruko soldata igoera lortu dute. Eta martxoaren 8 bezperan, labek aurreko astean egin bezalazte gaurkoan Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek agerraldia egin dute aiaraztear da esan dutena? Bai, horrela da, emakume langilearen nazioarteko egunaren bezperan agerraldia egin dute sindikatuek. Batetik, UGT sindikatuak lan munduan genero desberdintasune aurkako borrokan bidea laburtzen izeneko txostena aurkeztu du. Txosten horrek 2019tik berdintasunan arloan egondako lorpenak nabarmentzen ditu eta aldi berean genero arrakala ere aztertzen du txostenak. Halaber UGTek gogoratu du gaurtik aurrera, 50 langilek baino gorako enpresek berdintasun plana izan beharko dutela. Bestetik gaur ere labek agerraldia egin du eta zaintza sistema publiko komunitarioa aldarrikatu du privatizazio politiken eta negoziazioaren aurrean. Era berean zaintzaren inguruan martxoan zehar hainbat agerraldi egingo ditu labek eta horien inguruko datak zehaztu ditu. Bihar martxoaren 8an Euskal Herriko hiriburuetan mobilizazioak egingo ditu sindikatuak EAJ eta PCN interpelatzeko eta bestetik martxoaren 13an Altsasun zaintza topaketak antolatuko ditu sindikatuak. Bestalde, Komisiones Obrerasek
emakumea eta lan merkatua 2021 izeneko txostena aurkeztu du. Eta txosten horren arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako emakumeen soldatak 24,6 egin beharko luke gora gizonezkoekin parekatzeko. Izan ere, Komisiones Obrerasek ohartarazi du 2021 urriaren 21-etik abenduaren 31 arte emakumeek dirua jaso barik lan egin zutela. Eskerrik asko Aiara de Urretase etasun guzti hauek emateagatik. Zuei. Eta gaurkoan ere hastekoa zen Kote Cabezudoren argazkilariaren aurkako auzibide nagusiaren epaiketa, baina bertan bera gelditu da eta bihar ekingo zaio azkenean epaiketa horri. Ez da Cabezudoren aurkako lehen auzia, baina bai pieza nagusia, sexu gehiegikeriak eta bortxaketak egin ote zituen argitu beharko du argazkilariak. Salatzaileak 21 badira ere, horietatik 17 emakumeren kasua iritsiko da epaitegietara, gainerakoena preskribatuta dagoelako. Horien larritasuna oinarri, fiskalak 121 urteko kartzela zigorra jartzeko eskea du egina, eta biktimen abokatuak 2338 urtekoa. Kasu isolatuak ez zirela izan, eta aurretiaz ongi antolatutako plana zuela frogatu nahi du biktimen abokatuak. Mario Diez. Justicia no puede permitirse plazos de instrucción tan grandes en situaciones, tan lesivas para víctimas de este tipo de delitos. Hemos vivido una instrucción farragosa con demasiadas resoluciones no ajustadas a derecho que han incrementado la victimización de estas mujeres. Lo que pretendemos acreditar es que Cote Cabezudo empleaba la fotografía como vehículo para consumar el abuso sexual. Las siguientes sesiones era cada vez con menos ropa, con ocasión de colocarte alguna prenda aprovecho para tener algún contacto. A medida en que él veía vulnerable a una víctima, pues el objetivo final era el abuso sexual. La esperanza de las víctimas que sí están personadas es que la condena sea lo suficientemente elevada como para que Cote Cabezudo nunca más disfrute de libertad. Eta martxoaren 8 heltzear dela Hamaika Telebistak ere berdintasunaren aldeko apustua egiten du, urte osoan zehar izan ere emakumeen talentua lehenengo lerrora ekartzen du. Hamaikan, teknika arduradunak, kameralariak eta grafismo arduradunak emakume izena dute. Eta administrariak, edukien arduradunak, aurkezleak, kazetariak, teknikariak, sareen kudeatzaileak. Aldatu ikuspuntua. Segi borrokan. Martxoak 8, emakume langilearen nazioarteko eguna. Martxoaren 31an 95 urte beteko dira Durango bombardatu zutenetik, eta bombardaketa eta ondorioak gogorarazteko ekitaldi sorta aurkeztu dute, bai udalak eta beste hainbat eragilek, horien artean Gerediaga elkarteak, martxoan zehar eta baita ere hurrengo hilabeteetan egingo dituzten ekitaldien arira, zer antolatu duten jakiteko. Pantailaren beste aldean daukagu Izaskun Eiakuriaga, Gerediaga elkarteko kidea da bera, eguerdion. Kaixo, bai, esan dugu, 95 urte beteko direla horten, martxoaren 31 hartatik Durango bombardatu zutenetik fasistek, eta zenbaki borobila da, ezta? Dala ere urteak egin aurrera egin arren, oroitzen jarraitzeko beharreko eguna duguna. Bueno, berriro gertatzen egoera
Badirudi arazoak ditugula Izaskun Eiakuriagarekin konexioa egiteko, saiatuko gara aurrerago berarekin hitz egiten, eta kulturari atea irekiko diogu, jarraian, izan ere musikari, hain zuzen, izan ere Kerobia taldea bueltan da 8 urteko etenaldiaren ondoren, Durangoko azokan, aurreko urtean, aurkeztu baitzuten bere azken diska, horixe da Ilak, eta musika zuzenean saioan izan dira protagonista nagusiak. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu, baina badakizue hamaika.eus atarian, musika zuzenean atalean guztiz ikusteko aukera izango duzuela. Zeharka ikutzen ditut Saturnoren eraztunak dira. Esan genuen, orain ja 8 urte, 7-8 urte, nekatuta geundela, ez zegoela magiarik, nik uste ditzau importantea dela, eta esan duzun bezala ez geneukala gehiagia eskaintzeko, gauza gehiago eskaintzeko. Eta horregatik hobeto zela, proiektua amaitu eta bakoitzak bere bidea hartzea. Claro. Geroztikan gauzak pasatu dira, ezta? Eta azkeneko urte luze hontan gauzak pasatu zaizkigu Kerobia zaharrari eta Kerobia berriari ere bai. Zela, Kerobiak musika nahi zuela, historia bat kontatu nahi zuela eta horrekin nahiko zela. Hau da, sinetsu genuen hori. Eta gutxinaka pausu batzuk ematen hasi ginen, Kerobia zaharra elkartuko ginen ospatzeko 20 urteak, eta bitarte hortan, esan genuen, pena merezi du Kerobiarekin jarraitzeak. Zertan nijoa. Gure misio bakarra dela emanaldietan eta gure musikarekin ondo pasatzea. Guk, eta gurera etortzen den jende hori. Sarrera bat erosiz, gure proiektua finantzatzen duten lagun guztiek, komunitate horiek, hurbiltzen diren guztiek balore batzuen inguruan etortzen direla. Musika gustoko dute, historiak eta balore horiek, baitasuna eta esperantza, ez? Eta oso emozionantea da nola kontzertuetan gora bizitza. Garrasia egiten dugunean, ez? Mundu guztiak du gora bizitza, ez? Eta nolabait hitzez esaten ez badugu ere, batak albokoari besteari esaten dio zu ez zaude bakarrik. Berehala hasiko gara, biran, martxoaren 12an, hasiko gara Bilboko kafe antzokian. Martxoaren 18an Basteron egongo gara, Andoainen. Apirilean 8 eta 9 Gasteizen eta... 8an Iruñan, Zentralen eta 9an Gasteizen, Indiasen. Hori da. Eta gero apirilean 23an Dokan. Hau dira, ez, aurkezpen... Eta gero tartean badago sorpresaren bat egongo da. Hori ere bai. Eta kulturarekin jarraituta gomendioekin dator berriro ere Irati Agirrazkoenaga aktorea, pantaiaren beste aldean daukagu. Eguerdion, Irati. Kaixo, eguerdion, Leire. Lehenik eta behin esan beharra dago, ez, loraldia bueltan dela aurten ere. Zer dakar aurtengoak? Bai, bueltan da loraldia, gaurtik aurrera eta martxoaren 27 bitarte, Bilbon hainbat ekintza ikusteko aukera izango dugu, dantza, artea, musika, literatura, antzerkia, eta, ia esan, ekintza askotarako lekua izango da Bilbo aurtengo loraldian, ere aurtengo edizio, 8. edizio honetarako hautatu duten izenburua hautsi zen Anfora da, aukeratutako leloa, eta, gaur egungo artista asko ikusiko ditugu holtza gainean, baina baita ere, eta bizkatu ohiturari jarraituz, erreferenteak izango dira gogoan, edo izango dituzte gogoan loraldia sorkuntza, barne sorkuntzetan. Eta horietako bat dugu Eulalia Abaitua. Mira adi Eulalia Abaitu Andre Begietan antzeslana aurkeztuko dute datorren asteartean, Arriaga Antzokian, arratsaldeko 7:00, Ane Pikasa, Getari Etxegarai eta Maite Larbururen eskutik. Eta bertan, Eulalia Abaitua gure lehenengo emakumezko argazkilariaren inguruko gora berak ezagutuko ditugu. Kamararekin islatu zituen 11
emakume ezagutzeko aukera izango ditugu, eta emakume horien bitartez baita ere, gure memoriaren paisaiak diren hainbat irudi, ezta? Nortasuna beste toki batetik ulertzeko eta ezagutzeko. Izan ere, bakigu, naiz eta bidegile handia izan, beste batzutan gertatu ohi denez, ez da hain ezaguna, edo ez ezaguna da gure artean oraindik dute, Loraldia Kulture Elkarteak hautatu du ikuskizun hau, edo erabaki ikuskizun hau sustatzea eta Eulalia Baituaren ondarea lau haizetara edatzea. Eta bestalde, aurtengo edizioaren berrikuntzetako bat ere bada Loraldia Terminala. Gazte sormenari edo plaza eskaintzen dion egitaraua antolatu dute datorren, zapatunetarako, martxoaren 12-rako, egun osoko egitaraua, goizeko 11:30 hasita, gaueko 10:30 bitarte gutxienez, hau da 7 orduko egitaraua, Zorrotza aurreko Irlan, terminal izeneko areto horretan. Eta, bertan ere, hainbat ikuskizun ikusteko aukera, edo bertaratzeko aukera uzuenek, izango duzue, arratzalde, goizean lehenengo beatbox edo beatbox deitzen diotena, Bilbo Bronxen barruan edo, egin dute horrelako graffiti eta beatboxarekin edo biak nahastuz sortu duten ekintza, eta gero arratzaldean, Kresala dantza taldearen astarnak, eukingo dugu hori dantza partean, antzerkian Santi Agrezabalaren satiro, dagoeneko nahiko ezaguna den bakarrizketa, irudia, musika eta hitzak batzen dituen Gorpuztu izeneko ekitaldia, eta bukatzeko kontzertu bat, J. Martina taldea izango baita eta bestalde, arratzalde parte horretan beste ikuskizun batzuk egongo dira jakina, literaturarekin harremanduta adibidez, Irati Jimenezek bere azken lana partekatuko baitu Itsas Museumen. Loraldia.eus duzue dena dela egitarau osoa. Hortxe, beraz, egitarau zabala, gaurtik hasita eta martxoaren 27 bitartean, eta gaiz aldatuta egitasmo bati buruz ere hitz egin behar dugu, Arrapasank izenekoa, gazteentzako aisialdi programa jarri dutena Bilbon, zertan datza Irati? Bai, ondo esan duzun bezala, Leire, Bilbon jarri dute Bilboko udalak eta Euskaltzale Baguneak elkarlanean martxan duten programa da. Eta batez ere, gazte jendeak, aisialdian euskera erabiltzen, eta batez ere, aisialdiaz euskeraz gozatzeko, edo aisialdean euskeraz gozatzeko aukera izateko, hainbat tailer eta egitasmo. Loraldiaren horrekin lotu nahi nuen, azkenean, oraingoan ere, Loraldia pixka fokoa jarri duelako hortan, gazteetan, Arrapasank eta pixka gaztetxoentzako baita ere, hau da, gaztetxo esan nahi dut, 10 urtetik aurrerako, 10-18 urte bitarteko entzako da, eta 16 tailer eskainiko dituzte martxotik ekainera bitartean. Ostiral guztietan izango da, ostiraletik, martxoaren ostiraletik hasita, ostiral guztietan tailerrak eskainiko dira, eta ostiral honetan adibidez, akrobazia eta aereoak izango dira, 6-etatik 7:30 dantzaka zirko espazioan. Datorren ostiralean, beatbox, esan dugu lehen ere, zertan datzan pixka bat, hau ere, kasu honetan, Abandoko udaltegian izango da, antzerki musika martxoan, eta Basurtoko udaltegian, eta hortik aurrera apirilean ere, adibidez kantak idazteko tailerrak izango dira, edo malabar eta ekilibrioak egitekoak ere. Arrapasank.eus web orrialdean dago egitarau osoa, baina esan dako 16 tailer, oraindik martxotik hasita, ostiralero Bilboko gune desberdinetan. Eta bestalde antzerkian, H teatroaren azken ikuskizuna, nabarmendu duzu, horri proposatu nahi izan diguzu, Oiana du izena, zer kontatu aldiguzu? Bai, 2022ko hasieran, urtarrian bukaeran, eta urte hasieran eta urtarrian bukaeran estrenatu zuten antzeslana da, euskeraz produzitutakoa, H teatroak, elpuntuguneak eta itzuli konpainiek elkarlanean egindakoa, eta kuriosa da, obrak azkenan dantza eta antzerkia uztartze dituelako, batez ere transmisioa eta identitatean eraikuntzari buruz gogo eta eginez, ezta? Historiare euskeraz kontatzek adirazi bezala, logika hori zeukan, ezta? Zailtasun guztien gainetik nolabait transmisioa omentzea. Eta gainera, lantaldeak berak zehaztu zuen ez dantzaren adierazpidea badauka zentzu bikoitza dauka. Alde batetik, adierazpide bat da, zerbait adierazteko hitza esten eta gehiago gorputza eta mugimenduarekin
mugimenduaren lenguaiarekin harremana duen hizkuntza, baina aldi berean jakintzaren boterea istatera heltzeko behar den formula bezala, formula magiko bezala agertzen da bertan antzeslanean. Eta egin nahi izan dute euskerarekin paralelismoa nolabait. Belaunaldi bat igaro behar izan baitzen nolabait transmisioa eten eta hizkuntza guztiz galtzeko euren historia horretan. Orduan, azkenean, Oianaren historia kontatzen da bertan, lur bere amarekin eta argia bere amatzirekin bizi da, orduan mendeetan zehar, jakintza eta ohitura daude bere familia, baina berari zaizkio iristen edo nolabait momentu batean katea moztu egiten da. Baina protagonistak amets bat du eta amets horren bitartez, eta batez euskeraren bitartez, gerturatuko da bestelako emakume batzuk ezagutzera, ez ezagunak zitzaizkion emakume eta ezagutza batzuk ezagutzera, eta guk egingo dugu bidaia hori berarekin. Asteburu honetan Dona Paulen izango dira, eta datorren astelehenean eta asteartean adibidez Donostiako Antzoki Zaharrean. Horixe beraz Oianaren antzerki hori eta bestalde baita ere hitz egin behar dugu labur birari buruz. Euskarako film laburren zirkuito ibiltari hori bueltan izango delako aurten ere, eta 30 herri baino gehiagotan izango delako. Hori da, antzerkitik zinemara, euskarazko film laburren zirkuito ibiltaria dagoeneko martxan delako, 19. edizioa da aurtengoa, eta 9 film labur eskainiko dituzte, zuk esan bezala, 30 herritan. Eta besteak beste ikusgai egongo dira Serendipia, adibidez, Iban del Campok zuzendutako eta Amankai Gaztañaga eta Joseba Usabiaga protagonista laburra. Bertan, gaur eguneko kontuekin harremana duen gaia, pandemiaren ondorioz ezarritako konfinamendu batean, konfinamenduan zehar, 40 aldia bere laborategian igarotzea erabaki du euskal biologo batek, virologo batek, eta, kontaktu pixka bat, zelan saiatzen den, txerto bat topatzen, koronavirusa gelditzeko, eta bestalde batetik Lanbroa, Ana Serna, Paula Iglesias eta Maialen Oleagaren filma, poesia bizualez betetako dantza deseroso bat eskainiko digute, gaixotasunarekin eta denborarekin harremana duena. Rewind pelikula ere egongo da bertan konexioarekin arazoak izan ditugu azken momentu horretan, labur biraren egitaragoa esaten ari zen Irati Agirre Azkuenagak, eskerrik asko Irati, naiz eta konexioa galdu egin dugun azken momentu horretan, eta gure partetik tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango baitugu Arrate Ilaroa, Euskaraldiako koordinatzailea, momentu bat barru izango da hori, orain arte. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta natxa. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da
eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Arrate Ilaro Euskaraldiako koordinatzailea, eguerdion. Eguerdion. Bueno, Euskaraldiaren bigarren edizioaren txosten ikerketa argitaratu berri duzu, balorazio modukoa. Zein izan da ondorio nagusia? Egia da oso komplikatua dela ondorio nagusi bat aipatzea, oso ikerketa lan sakona izan da, baina bereziki azpimarratuko genukeena da Euskaraldiak hizkuntza ohiturak aldatzeko proposamen praktiko bat dakarrela eta eragina daukala. Parte hartzen duten herritarrek, ahobizi eta belarriprest moduan parte hartzen dutenek eta ariguneak osatzen dituzten entitateek lortzen dutela urrats berriak ematea eta motivazio hori ere ikusten dela parte hartzaileen artean, eta horregatik gehientsuenek esaten dute hurrengo batean ere parte hartzeko prest eta gogoz daudela. Geroago hitz egingo dugu 3. edizio horretaz eta zer espero duzuenaz, baina ikerketa horretan sakonduz, ez? Lehen eta bigarren edizioaren artean tarterik alderik ikusi alduzue, pentsatzekoa da, ez? Pandemia tartean egon denez, lehenengo edizioa ere berrikuntza izanik, ez dakit zenolako aldaketak sumatu dituzuen? Bai, aldaketak egon dira eta justu igual aipatu dituzun biak, ez? Batetik ez ala lehenengo aldia, bigarrena izan da, orduan bagenuen bide bat egina, horrek baditu abantaila batzuk, desabantaila batzuk baita ere, ez? Ekimena gizartean txertatzen doa, ezagunagoa da, azalpen gutxiago eman behar dira, baina lehenengo txinparta horren ilusioa ere eukizuen lehenengo edizioak, eta batez ere igerri duguna pandemia betean egin izana eta pandemiaren eragina bai ariketaren ikusgarritasunean, ariketaren lorpen mailan eraginkortasunean baita ere, harreman sozialak oso mugatuta eduki genituelako, baina baita ere antolakuntzan, herri batzordeek ze aukera eduki zuten herritarrengana iristeko, kalera ateratzeko, entitateek ariguneak osatu zituzten, baina asko kateak itxi eduki zituzten ezin izan zuten ariketa elkarrekin egin, ondorioak nabarmenak dira, baina espero dugu orain 3. edizioan berriz apur bat egoera normalizatuago batean egongo garela eta lehenengo urteko txinparta hori aterako dugula berriz kalera. Dena dene, esan barra dago, naiz eta pandemiak baldintzatuta izan, bigarren edizio ura, 178.000 lagune bildu zirela. Parte hartze, nahiko nabarmena, ez? Zenolako balorazioa egin zenuten? Bai, eta esango genuke, badagola, interes bat, ilusio bat, eta gizarteak erantzun zuela horrelako momentu komplikatu batean ere, kontuan eukita, jende asko behar badezela enteratu ere egin Euskaraldia zetorrenik, garai horretan pandemia ezen besterik ez geneukan buruan. Orain ari gara, zenbat urte eta piku pasada ordutik ere, eta orain ari gara beste gai batzuei buruz hitz egiten, baina garai horretan pandemia zen nagusi eta asko kezekiten zetorrenik ere, edo animoan ere igertzen genuen, eta halako egoera zail batean ere 178.000 lagunek izena ematea, eta 6.000 entitate baino gehiagotan ariguneak osatzea, gizarte behar baten adierazle bat izan zen, eta horrek ere ematen digu indarra hontan lanean ari garen langile zein voluntarioi aurrera egiteko eta esateko ari garela gizarte interes baterako lanean eta badaukagula sostengu handi bat eta helburu polit batekin ari garela. Esan duzu, ikerketa sakona izan dela, egin duzuena, hainbat ari ukitzen dituena, horietako bat da rolak, ahobizien eta belarripresten rolen atzean, hautaketa horren atzean zer ote dagoen, ezta? Bai, eta lehenengo edizioan ahobizi eta belarriprest portaerak proposatu genituenean, genekien edizio batean ez genuela lortuko, gizartean zabaltzea zer zen bakoitza eta epe luzeko lana izango zela. Hain zuzen, marko aldaketa mental bat edo planteatzen genuelako orain arte behar bada hizkuntza ezagutzaren artean, ezagutzaren arabera banatzen genituen, nik badakit euskaraz edo ez dakit edo halako klasifikazioak sailkapenak egiten genituen, eta gu planteatzen genuena zen, eta planteatzen duguna da, ze portaera hartzen dugun hizkuntzarekiko eta zelan jarduten dugun kalean, etxean, gizartean, ez? Eta orduan, egia da, ikerketak adierazi du oraindik ere jende gehiago dela hizkuntza gaitasunaren arabera aukeratzen duen arrola, eta ez hizkuntza jokabide edo portaeraren arabera, eta hor badaukagula zer sakondua, ahobizi ez delako euskaraz ondo moldatzen dena, ahobizi delako alduen egoera guztietan euskarari eusten dion pertsona, eta euskaraz ondo moldatzen dena izan daiteke belarriprest, eta gainera eman ditzake aurrera urratsak eta ematen ditu hori lehenengo edizioan ere ikusi izan. Baina berean ikerketa honek erakutsi digu bagoazela apurka-apurka hori barneratzen.
Eta esate baterako, bigarren edizioan Belarri Prest izandako 5-tik bat, lehenengo edizioan aho bizi izan zen. Parte hartu zuen, eta rola aldatzea erabaki zuen. Honek ez du esan nahi urratz gutxiago eman zituztenik bigarren edizioan, baizik eta beste portaera hori erabaki zutela beraientzat egokiagoa zela 15 egun horietan. Orduan, bueno, iruditzen zaigu, oraindik kostatuko zaigula apur bat, baina apurka-apurka bagoa zela barneratzen portaerak adierazten dituztela bi rol horiek eta ez hizkuntza gaitasuna. Honekin lotuta beste datu batzuk ere antzeman dituzue, horixe da adibidez Belarri Presten artean gehiago izan direla lehen aldiz izena eman dutenak, eta hala ere parte hartzaileen artean nabarmen gehiago izan direla aho biziak bigarren edizio horretan, ez? Ez dakitzen nolako hausnarketara bideratzen zaituzten badatu honek. Bai, eta gainera gogoratzen dut, bigarren edizioarekin lanean hasi ginenean gure helburua zela, Belarri Prest gehiago egoteak hasi, aho bizi eta Belarri Presten arteko desoreka hori orekatzen joatea, eta egia esan izen batean apur bat kontrako joera hartu zuen kontuak, baina azken finean inporta zaiguna da pertsona bakoitzak aho bizi edo Belarri Prest rola hautatu 15 egun horietan hizkuntza ohituretan lorpen berriak eskuratzea, lortzea merkataritzan, familian, lagun artean, lankideen artean, berdin zait bakoitzarentzat beharrezkoa den eremu horietan euskaraz gehiago aritu ahal izatea, eta lorpen horiek 15 egunetan baino 16. egunetik aurrera ere mantendu ahal izatea. Orduan, badakigu, pertsona bakoitzaren erabakia dela aho bizi eta Belarri Prest izatea, batzutan behar bada ez da guk teknikoki adieraziko genukeena, baina garrantzitsuena hori baino gehiago da, hartzen dugun rola hartzen dugula ere, euskaraz gehiagotan aritzeko urratz horiek ematea. Eta guzti honetan, zein nolako garrantzia hartzen dute txapek, nahiz eta Belarri Prest edo eta aho bizi izan, zein nolako garrantzia edo esangura dute txapek? Bai, hontan igual asko luzatuko nintzateke, baina ikerketak adierazi du txapa direla ezinbestekoak eta oso lagungarriak, eta txapen erabilera indartzen jarraitu behar dugula, ariketa sozialaren barruan ulertuta bete ere, guk ez dugulako planteatzen urteko 365 egunetan txapa erabiltzea. Baina alde batetik, argi dago, ekimena ikusgarri egiteko lagungarriak direla txapak ez, komunikatiboki, euskaraldia dagoela, kalean sentitzeko, txapek laguntzen dute parte hartzaile erakusten ez gaudela bakarrik gizartean, kaletik goazenan txapak ikuste ditugu eta komunitate baten eta ilusio partekatu baten parte garela gu ere eta gure proiektua ere kokatzen dela, baina ikerketak erakutsi du txapak presente ditugunean, txapak biztan ditugunean, euskarazko harremanei gehiago eusten diegula, euskarazko portaera gehiago egoten direla txapa ez dagoenean baino. Orduan, aho bizi eta Belarri Prest txapa horiek edo arigunen identifikagarriek laguntzen dute bai ekimenaren ikusgarritasunean, baina nagusiagoa edo garrantzitsuagoa den bigarren horretan ere, euskaraz gehiago egiten. Eta honek gainera laguntzen dio norberari, baina inguruko ere bai, adibidez, Belarri Prestek adierazi digute konfiantza eta babesa adierazten diela. Eta badaude pertsona batzuk tarteka esate digutenak, nik ez dut txaparik behar euskaraz egiteko, eta hala izango da, egia da, baina txapa jartzeak norberari ez ezik inguruko ere laguntzen dira. Orduan, nahiko genukena da, edizio berri honetan ere, parte hartzaile guztiek txapa jartzea, behar badaguk ez dugu behar, baina asko lagunduko digu gainontzekoi. Eta hori da euskaraldia, ez? Norberak urratsak ematea, baina ingurukoengan ere eragitea eta ingurukoei laguntzea. Nola baita esateko, txapek euskararen erabilera hori bultzatzen dutela. Esango zenuke errazagoa dela ez ezagun batekin lehen hitz hori euskaraz egitea, aspalditik ezaguna den, baina lehen hitza beti erderaz egiten ohituta gauden horrekin baino? Bai, esango nuke ikerketak hala adierazten duelako, ez? Gero, izan daiteke zerbait logikoa askorentzat, ez? Baina errotuta dauden harreman horietan aurkitzen dugu zailtasun gehien, batez ere orain arte erdaraz ziren harreman horietan euskarazko salto hori egiteko, eta errazagoa izaten da, harreman berrietan, lehenengo hitzak euskaraz egitea, eta horiei eustea, elkarrizketa laburra direnean ere zer esanik ez, baina ikusten dugu lorpenak egon badaudela esparru guztietan. Orduan, zailagoa izango da? Bai, konplikatuagoa, ziurrenik adostasun gehiago eskatuko du, aldez aurretik hitz egitea, gu orain arte erdaraz ibili gara gure artean, saiatuko gara euskaraz gehiago egiten, da halako gehiago eskatuko ditu, baina lortu daiteke. Eta merkataritzaren alorrean hor ere badago erronka, ez? Lehen hitza hori euskaraz izateko.
Bai, gainera erronka hori zaiteke norbere herrian daukaguna, edo lantokia daukagun herrian, edo ikasten dugun herrian, baina baita ere merkataritzara goazenean, herri txikietatik hiriburutara doazenean askotan aipatzen da, batez ere arnasgunea diren herri horietan egiten dutela, baina hirira doazenean kostatzen zaiela gehiago euskarari eustea, eta horretarako badaukagu lagungarria den beste kontzeptu bat ere, eta dira ariguneak, ariguneak lagungarriak dira, bai ohiko taldeetan adostasun edo erabaki kolektibo baten ondorioz egiten delako ariketa, baina baita ere merkataritzara, ostalaritzara goazenean arigunea dela ikusten baldin badugu, errazagoa delako euskaraz egitea. Orduan, merkataritzarako baditugu aukerak euskaraz gehiago egiteko, ezin dugulako ahaztu egunerokoan uste baino askoz jende gehiago ulertzen duela euskaraz, eta hori oraindik gehiago barne hartu beharreko kontua da, baina gainera ariguneekin hori ere errazten zaigulako. Aipatu duzu, Euskaraldiaren ondoren ohitura aldaketak nabari izan dituzuela, euskararen erabileran esaterako. Ohitura aldaketak ematen ari dira, baina hala ere erronka handiak ere daude aurretik, betez ere aisialdiaren esparru horretan, digitalizazioarekin, ikus-entzunezkoen mundu guzti horrekin, nola ikusten duzu egoera? Hor, gutxienez kontu pare bat nahazten zaizkigu, alde batetik da Euskaraldiak ze gaitasun daukan, 15 eguneko ariketa soziala da, lortzen du hizkuntza ohitura batzuetan aldaketak egitea 16. egunetik aurrera baita ere, baina ekimen bada. Hizkuntza normalizazioaren prozesu osoan, bat gehiago, handia, garrantzitsua eraginkorra, baina bat gehiago da, eta aisialdian, ingurune digitalean, eta gehituko nuke behar bada alor sozioekonomikoa, lan mundua, izan daitekeela beste erronka handi bat datozen urteetan baita ere, hor aldaketak egiteko Euskaraldia baina askoz gehiago behar da. Behar ditugu erabakiak, behar ditugu plangintzak, lan jarraiak esparru horietan, aldaketak behar ditugu, erabaki politikoak, ez dakite nola esan, baina Euskaraldiak bakarrik ez du egingo, badaude hortarako plangintza asko mahai gainean, eta ziurrenik berriak ere beharko ditugu hor aldaketak egiteko. Ikerketaren ondorioetatik abiatuta edo jarraituta, parte hartzaileen bieren emakumezkoak izan ziren aurreko Euskaraldian, zeren isla da hori? Bai, eta aurrekoan baita ere. Esango nuke gizartean dagoen zerbaiten isla oso nabarmena dela, mintza lagun, berba lagun taldeak hartuz gero proportzioak ez ditut oso dugu garatzen, baina hor bueltan ibiliko dira, euskaltegitako datuak hartuz gero, guraso eskolak edo hartuz gero, badirudi, hizkuntza transmisioaren gaia, batez ere, hau ere, emakumeon gain dagoela neurria handi batean, egon daiteke baita ere halako kale ekintza ekimen parte hartzaile batera ere gerturatzeko eta parte hartzeko borondate, erraztasun edo implikazio maila altuagoa emakumeen aldetik baita ere, baina argi dago, zerbaiten isla dela, ez dakit zehazki zer den baloratzen, baina ziurrenik daukagun motxila horren eta ardura espartekatu horren ondorio ere izango da. Eta adinari dagokionez, zenolakoa da argazkia? Hartu beharko bagenu pertsona bat, Euskaraldian, ikerketaren arabera, izango litzateke 30, 54 urte bitarteko emakumea. Orduan hor dabil, guraso gazte izateko adinean egon daitezkenak, danak ez dira guraso noski, baina buelta horretan izan daitezke parte hartzaile asko, gazteen artean ere badaude, egia da Euskal Herriko eremu soziolinguistiko guztietan ez, baina kasu batzuetan gazteen artean ezagutza altuagoa dela, orduan badaukagu oraindik aukera gazte gehiago aktibatzeko, helduak ere etortzen dira, baina hor, 30, 54 urte bueltan ibiltzen gara. Aurten propio nahiko genuke lanketa bat egin, gazteekin Euskaraldiaren sustapen lana gehiago egiteko. Izan ere, 3. edizioaren datak badaude, azaroaren 18-tik abenduaren 2 ospatuko da, antolatzen ari zarete orain Euskal Herri osorako, eta aurtengo ediziorako ez dakit zerbait horrikusi dezakezun, aurreratu dezakezun. Bai, ari garaia lanean, mintegi bat egin genuen otsailaren 12an, hainbat herritako batzordekideekin eta hainbat entitatetako kideekin, orain ere ari gara informazio guztia eurei zabaltzen, eta baitugu erronka batzuk. Alde batetik nahiko genuke, txapak lehen esan duzuna, berriz biztaratzea, baina nahiko genuke kalea berreskuratu.
pandemia batean gauza asko ezin izan genituen egin, oso mugatuta egon ginen, eta euskarak, euskalgintzak eta herrigintzak zerbait baldin badaukate, hori da kalea, gizarte mugimendua, bizitasuna, ilusioa, elkarrekin gertutasun hori izatea, eta nahiko genuke 3. edizioan berriz Euskaralia kalean egotea, presente egotea, eta herritarrek jakitea, eta herritarrak animatzea pertsonatik pertsonara. Eta horrekin batera, gure aurtengo helburu nagusiena, noski, herritar gehiagoren gaine iristea, eta harigune gehiago aktibatzea ere badaukagu, baina helburu nagusiena da, Ahobisi eta Belarriprest moduan parte hartzen duten herritar horiek euskaraz bizitzeko bide horritan urrats berriak ematea. Eta horretarako nahiko genuke orain arte egon diren lorpenak biztaratzea, hau da, nahiko genuke jendeak kontatzea, lehenengo edizioan eta 2. edizioan egindako ariketatik lortu nuen honekin, arekin edo egoera honetan edo espazio horretan euskaraz gehiago egitea eta hala bizi naiz gaur egun. Eta baita ere, nahiko genuke herritarrek aldez aurretik erabakitzea zeintzuk diren aurtengo euren lehentasunak. Ahobizien kasuan bereziki, ahobisiek euskarari eusten diote egoera guztietan, baina norberak ditu bere lehentasunak, bere erronkak, bere zailtasunak, eta horiek aldez aurretik identifikatzea eta hori hartzea batez ere fokoa. Orduan, aurten asko goaz, hortara, euskaraldiaren eraginkortasunean, sakon-sakonean eragitera eta hizkuntza ohiturak astintzera goitik bera. Eta horrek uspenen arabera eta dena ondo bidean, pandemiaren gordinena igarota, zenolako parte hartzea espero duzue aurtengo ediziorako? Espero dugu, orokorran euskararentzat urte berezi eta ilusionagarria izatea batez ere, korrika dator berehala, eta iruditzen zaigu korrikak asko lagunduko digula euskaltzale moduan berriz animatzen eta grina hori sentitzen eta berreskuratzen, ez? Guk ere personalki, gogo handia daukagu korrika herrian ikusteko eta Euskal Herrian barrena ikusteko, eta iruditzen zait hitzaren eta ekintzaren urtea izango dela esaten dugu aurten, baina iruditzen zait benetan horrek hauspo bat emango digula eta horren ondorioz eta horrekin batera baita ere euskaraldi indartsuago bat eduki dezakegula, lehen esan bezala kalean gertatuko dena. Hau ezin dugu ahaztu, antolatzen dutela alde batetik herriko milaka antolatzaileek horietako asko eta asko voluntarioak diren herritarrak direnak, eta gero bestetik mota askotako entitateetan ere egiten da, eta espero dugu entitateek egoera hobea ukitzea aurten eta harigune gehiago ere aktibatzea baita ere, eta hariguneak behar kalean presenteago izatea. Baina, bai, iruditzen zaigu urte polita izaitekeela eta eraginkorra alden herrian baitere. Aipatu duzu, antolakuntza hainbat voluntarioren lanaren atzean dagoela, Euskaraldia baita ere. Zer moduz doaz lan horiek, oraindik ere hilabetea falta diren arren, dena prestatzen hasi beharko zarete dagoeneko, ezta? Egia da herri tipologiaen arabera, herri batzuk jadanik aktibatuta daude, hirigunea direnak, handiagoa direnak, beste batzuk apurrek beranduago aktibatuko dira, baina Euskaraldiko batzordeak diren asko, korrika batzordeak ere badira momentu honetan. Eta orduan, orain buru belarri korrikaren antolaketan daude voluntario eta langile horiek nagusiki, eta guk bidaltzen dugu informazioa, eta badaukagu harreman bat, baina Euskaraldiaren lekukoa, nolabait, ez dakit korrikarekin justu lekuko hitza erabili behar den, baina Euskaraldiak hartuko du geroia protagonismo gehiago bai lanean eta bai komunikatiboki, behin korrika pasata, baina espero dugu gizarte mugimenduak ere pandemian oso etenda egon diren, oso mugatuta egon diren garaitik ere aterako garela eta berriz milaka voluntario horiek eukiko ditugula gurekin. Esan dugu azaroaren 18tik abenduaren 2 izango dela 3. edizio hau, Euskaraldiaren 3. edizioa, zure ustez zertan datza Euskaraldiaren arrakasta? Alde batetik lankidetza bezalako hitz potolotan egon liteke, baina egiteko moduak asko eragiten duelako, bai herritar multzo berrietara iristen, bai baliabideak hobeto zukutzen, baina arrakasta batez ere esango nuke dagoela euskaltzaleon ilusioan. Bai parte hartzen dugun euskaltzaleon ilusio horretan, entitate askoren konpromisoan baita ere egon daiteke,
baina antolakuntzan ari diren milaka edo ehunka herritar horien ilusioan. Eta ilusio horren atzetik dagoena da, ikusten dugula tresna eraginkor bat daukagula, emaitzak uste dituena, konplizitatea daukagula herri moduan euskaraz gehiago bizitzeko, hori nabarmentzen dela, eta ekimen oso berritzailea izan zen 2018an, baina 2018ko berritasun horrez gain, badauka funtzionatzen duen hori eta grina horrek bizi gaitu, ez? Eta lan handia da, batzordetan egiten dutena, baina lan horren emaitzak ikusten dira, gero jendearen erabileran, aurpegian, ilusioan eta merezi duen kontu bada. Gertutik jarraituko dugu Euskaraldiaren nondik norakoak, Arrate Ilaro Euskaraldiaren koordinatzailea, mila esker Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Nekane Gartzia eta Mikel Alvarez. Orain arte. Oian ari zala, simaz, zizur nagusiko gazte bat. Niretzakoa institutan ikasi, nire unibertsitateko karrera nuen, eta bitartean musika egiten nuen. Kristona gustatzen zitzaiten musika, eta trikiarekin ibili nintzen. Kasualidadez, ez dakit ongi eman zitzaidan, gustatzen zitzaidalako entxaiatzen nuen gehiago, eta bestiak egitea gustatzen zitzaiten. Orduan horrekin ibili nintzen. Eta orain arte. Trikiarekin hasi nintzen 12 urterekin. Baina 8 urterekin uste dut hasi nintzela panderoarekin. Ni hasieran panderoarekin hasi nintzen. Aitak eta nahiak trikia jotzen zuten, amak pandero eta esan genuen, bi eta bi. Eta orduan ni pandero. Gerora ja panderoarekin pixka nekatu nintzenean, trikiarekin hasi nintzen, 12 urterekin. Niretzako kaleratu dudana, disko bada, trikiko disko bada, baina niretzako dira nik urtetan zehar egindako abestiak, baina beti berdinak gertatzen ditean. Egiten dituen, eta edo ahaztu, edo gerora zitzaizkidan gustatzen, edo ja uzten nuen, simaz, ez nituen gehiago jotzen. Eta jazta, oain iritsi zen garai bat, ezagutu dut jendea hortan dabilena, grabatzen duena eta hola, eta kasualidadez Jesusekin elkartu nintzen, eta esan genuen, berak esan zuen, nik nahi dut estudio bat montatu eta nahi dut grabatu, eta nik esan nuen, nik nahi dut abesti batzuk grabatu, eta hola egin genuen, simaz, gero lagun batzukin elkartu pixkat edertzeko dena eta triki bakarrik ez izateko, eta listo. Azkenean, nebilen ja denbora bat pentsatzen, nahi nuela zeo zer moduren batean nire abestiak gorde. Disko honetan daude abestiak, bat 18rekin, beste batzuk duela urte bat egin dituenak, eta simaz, hauek izan ziren niretzako gustatzen zitzaizkidan abestio batzuk, eta nahi nituenak gorde. Eta momentuan horregatik, ezagutu nolako jendea proiektu hau egiteko aukera eman zidana, eta hola hasi nintzen, baina pixkat hola gehiegi pentsatu gabe. Lehen aipatu duena, berez estudioa montatu duena eta grabatu nahuena Jesus Sola da, berez Estudio Jesus, hortikan norbaite nahi baldin badu, berak ere oraindikan diskoa grabatzen dabil, hortxe publizitatea. Eta berarekin izan zen lehendabizikoa, bera baino lehen ere ezagutzen nituen, azkenean izan dira Trikitins taldeko asko, Urko Milagrok bateria grabatu du, Sebas, Trikitinseko gitarrista gitarra grabatu du, Maitanek nerekin ahotsetan, eta Aitor Erbon berez dela gainera Jesusen laguna, berarekin izan zela lehendabizi hitz egin nuena kasi, eta Jesusen laguna zenez, kasi berak aurkeztu gintuen. Ezagutzen ginen lehendik, baina bere izan da gehien bat konexioa. Eta azkenik Amaia Oñate, Aitorren lehengusina ere bai hor, nik biolin bat nahi neben, gustatzen zaidalako Kristona, biolina, eta berarekin hitz egin nuen berak grabatzeko. Larraitzek diskoaren diseinua egin zuen, ere hor laguntzen ibili zen. Ez da bakarlari moduan egindako disko bat. Egia da, nik ez dudala bakarrik egin. Egon da pertsona bat hor grabatzen, produkzio lanetan nik horren inguruan ez dakidala, beste instrumentu guztiak ere jendeak grabatu ditu. Orduan ez da bakarlari moduan, baina egia da, proiektu hasiera batean hola sortu zela. Nik egindako abestiak eta nik joan nintzen haien gana nire abestiekin, eta pixkat ze gustatuko litzaidaken egitea esan da. Eta gero haiek, bakoitzak bere lana egin da, hola ateratzen dena, baina bai, gehiago nire abestiak dira berez.
baina bai, bueno, haienak ere, ez dakit berez nola azaldu, baina, hola. Diskoa lortzeko. Ba, nerekin hitz egin, orokorrean, eske, hola da, batek esaten zian, joe, baina marketing, baina hola da, nik Gmail bat jarri nuen, bai sortu nuen diskorako Gmail bat, eta hola, oiangoiari@gmail.com uste dela, ximaz, norbaitek nahi baldin baduta igual ni pertsonalki ez baldin manau ezagutzen, pues, Gmail hortara idazten zuten edo nire kontaktua ez baldin badute, baina orokorrean jendeak WhatsApp bidez eta Instagrametik eta ez dakit mobida horiekin esaten dit. Eta nik hor ditut diskoak eta aldudan moduan saiatzen naiz jendea iristen. Batzuekin gehiago kostatzen zait, baina, bueno, askorekin pertsonalki geratzen naiz, ematen diet, kaina bat hartzeko eta hola ibiltzen gara. Ez dakit, segurazki bai. Neri esan duana, betidani gustatu zait abestiak egitea. Orduan nik jarraituko dut abestiak egiten, de hecho oraindik egiten ditut eta baditut diskoa egin ostean egindako abestiak eta hortxe nabil ni pentsatzen. Baino nahiko nuke zeozer diferentea izatea. Hau bai izan da nire bizitzan egindako abestien konpilazio bat, hola modu batera esan da, baino guain ja bigarren disko bat egingo banu bai gustatuko litzaidake ja zehozer prestatuago izatea, eta diferentea, ez dakiz zer, baina diferentea. Orduan, oraindik denbora falta. Hau espero egongo gara, eta mi esker. Bai zuei, herrik asko. Zaitugu jartzen saiatu ezean, ta saiatu ezkero dena ulertzean, ezagutuko dugu zer den maitatzea. Hola, tío, aspaldiko. Ondo, Andria zelan, talanian, galdatzen badiazu, erantzungo dizut, nondik hasi ez dakit, benetan diozut, ni neu izorrauta, bizkarre zurra jota, ikusmena galtzen, da prostata bizatzen, emaztea, hobeto ematen da, bada urte bete beste batekin joan zela, atzo ikusi nuen guztiz apainduta, ta hemen pasiatzen langabezian nago eta ez dela ondo, hasta el puto fondo. Por cierto, zeu itxura hona daukazu, ondo, ez? Zuzeuk esan dezu, dena itxura da, kanpotik badirudi, barrutik ez dala, familia ondori joa, ez da arazoa, baina zerbait falta zait, hori da gakoa. Enpresa aurrera doa, ezin naiz kexatu, ez da buruko minak, soinetik hankendu, baina zerbait falta zait, hori da gakoa, korbata hartuta erre, alda soluzioa. Mesedez, utzi txizkeroa, probatzera noa. Galdetzen badiazu, erantzungo dizut, nondik hasi ez dakit, benetan diozut, zuzeuk esan dezu, dena itxura da, kanpotik badirudi, barrutik ez ala.
Eta gunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Nekane Gartzia, eguerdion. Eta bestetik Mikel Alvarez, eguerdion. Ongitorriak bioi eta gaurkoan ere berriro ere alabeharrez nazioartera begira jarri beharko gara, izan ere Ukrainiako inbasioa hasi zenetik 12. eguna dugun honetan, errefuxiatuen datuek kezkagarriak dira, hori dira esate baterako 1,5 milioi lagunek egin dutela ihes dagoeneko, Bigarren Mundu Gerratik Europan izan den errefuxiatuen exodo azkarrena da hori, eta bien bitartean gatazkak aurrera jarraitzen du, gaurkoan dute egitekoa 3. bilera hori, Errusiako eta Ukrainiako ordezkariek, bigarren negoziazio fase horretan, bigarren negoziazio bileran adostu zuten, korridore humanitarioak egingo zituztela, bide emango zutela, baina orain arteko ez dira aurrera eraman, eta bai Ukrainak eta Errusiak elkarri egotzi diote horiek zapustea, suetenak urratzea. Horixe da egoera, oso laburbilduta ez, baina nola ikusten ari zarete gatazkaren bilakaera hau? Kezka handiz, ikusi izan ditugu nola korridori humanitarioak zoritxarrez ez dira zertarako balio. Atzo bombardaketak egon ziren zibilei, gaur beste partetik Ukraina esan du ez nahi dudala korridori humanitarioak horiek, ze behintzat korridorea zen Bielorrusara eta Errusia eramateko jendeari. Orduan, zoritxarrez gatazka hau ez da gaur biharko amaituko eta irudi txarrak ikusten ari gara. Nik uste du gatazkaren bilakaeran bi paradigma aldaketa egon direla. Alde batetik, gerra labur bat, interbentzio labur bat izan behar zen horretatik, uste dut pasatzen ari garela, gerra luze batera, eta hor ikusi dugu nola hegoaldean kontzentratzen ari diren ekintza militar, humanitario eta zibil gehienak, eta ezain beste Kieven, portua kontrolatzeko estrategia batean, hori alde batetik. Eta uste du bigarren paradigma aldaketa da nolabait fokoa Ukrainatik aldatu dela, bai Errusiara eta baita ere Europara. Europara, hain zuzen ere, Europar Batasunak badaukolako paper bat gatazka honetan, eta hor ikusten ari gara ez da bai da non diplomazia edo gerra elikatzen den, bata edo bestea, hor dago ez da bai da. Eta Errusiara ere aldatu da freima edo markoa badirudi nolabait mendebaldeko potentzien helburua ez dela inbeste Ukrainiako gerra gelditzea, baizik eta nolabait Ukrainiako lubaki hori erabiltzea Errusiaren kontrako oldarraldi batean. Eta Putinen kontrako oldarraldi bat nik uste dut hemen legitimoa dela, ze inolaz ere ez da onargarria Ukrainiarekiko erasoa, baina ondoriak pairatzen ari diren pertsona nagusienak edo garrantzitsuenak zibilak dira, bai Errusian, bai Europan, baina batez ere Ukrainan. Eta hor ikusi dugu azken orduko albiste hori, albiste tamalgarri hori, non korridore humanitarioak bertan bera geratuko direla ematen duen. Izan ere, gerraren ondorio latzen aparatzen dituztenak beti dira herritarrak lehenik eta behin. Esan dugu, 3. bilera egingo dutela, ez, ordezkariek gaurkoan, ez dakit itxaropenik duzuen horretan? Zoritxarriz ez, ze atzo gabaz egon zan Macron Putinekin berbetan, eta ja ikusi izan dugu ez da ezertarako balio, eta ganera Putinek esan du bera bere gerra egingo duela, diplomaziarekin edo diplomaziarik gabe, orduan esperantza gutxi. Esan duzu, eztabaida puri-purian dagoela, Espainiar estatuan ere, gobernukideen artean ere, armak bidali, ez bidali, armamentu militarra edo gastu militarra handitu, ez handitu, diplomaziaren bidea hartu, ez hartu, Elkarrekin Podemos eta PSOE-ren arteko desadostasunak agerikoak dira. Entzun dezagun Jone Belarrak esan zuena atzokoan diplomaziaren bide horretan. Porque yo entiendo que haya gente que diga, tenemos que hacer algo, es urgente hacer algo. Y los partidos de la guerra, obviamente, te dicen, muy bien, enviemos armas. Yo lo que os pido, compañeros y compañeras, es que pensemos, que tratemos de pensar cuáles son las medidas más eficaces para ayudar de verdad a los ucranianos y las ucranianas. Y creo, aunque tengamos muchos poderes mediáticos y políticos en contra, que lo más útil para ayudar al pueblo ucraniano es, sin lugar a dudas, apostarlo todo a la diplomacia, compañeros y compañeras. Apostarlo todo a la paz.
Zein da zuen ikuspegia gai honekiko, gai ez dakit komplikatua, ez? Baina... Bai, nik uste dut, Errusiak egin duen interbentzioak erakusten duela, bigarren mundu gerratik ona zegoen ordena mundiala edo ordena internazionala apurtu dela. Apurtu da, eta dagoeneko ez dago mekanismo legal edo diplomatikorik horrelako egorei aurre egiteko. Lehen ere zeuden, ikusi genuen bestelako eraso militar batzuetan legedia hori hautsi zela, Jugoslaviakoa kasu, baina honek erakutsi du nola beste era batean sartzen garen. Eta uste dut momentu honetan dela guztiz beharrezkoa diplomaziaren bidea aldarrikatzen zuzen ere hautsita dagoen legedia internazional hori berreskuratu behar dugulako tentsiozetatako kontekstu honetan, ze bestelagoa ez indartsuenaren lege horretara. Baina esango nuke beste bi ikuspegitik ere beharrezkoa dela diplomaziaren bidea urratzea. Alde batetik ikuspegi aurreakoi batetik, hemen sufritzen direnak batez ere zibilak dira, ez dira inbeste militarrak edo politikari profesionalak eta zibilengan jarri behar ditugu ahalegin guztiak. Baina baita ere, epe luzera begiratzen badugu, uste dut Europako interesei men eginez, diplomaziaren bidea urratzea ezinbestekoa dela. Zergatik, Europako interesak momentu honetan ez daudelako, ez direlako egon behar alienatutak Estatu Batuek edo NATOk plantatzen dituen helburuekin, baizik eta epe luzera begira, bai energiaren aferan, bai segurtasun komunaren aferan, eta baita ere irtenbide diplomatiko baten aferan, uste dut Europar Batasunak bere papel propioa izan behar duela gatazka honetan, eta gehiagitz egiten ari gara, nik uste dut orainaldiaz, gerraren minutoi resultado horretaz, gutxiegitz egiten ari gara gatazka honek izan dituen arrazoietaz, eta are gutxiago hitz egiten ari gara epe luzera izango dituen ondorio tamalgarrietaz. Badira hauts batzuk ez esaten dutena armak bidaltzeko argudioak direla, defendatzeko eskubidea omen dutela Ukrainarrek. Zuk nola ikusten duzu argudio hori nekane? Naiz eta hori, naiz eta diplomazia egon arren, zoritxarrez diplomazia hil egin da. Eta ni pertsonalki ez gustatzen armak, baina, klaro, Ukraina defendatu behar da. Gero Jone Belarraren esan duena, nik behintzat pentsatzen dut bere kargua handiegia geratzen zaiola. Azkenean, berak hitz egiten du alderdi mailan eta ez da konturatzen bera ministra bat dela. Eta, ez dakit gobernua aportuko den ala ez, baina dana dago hankaz gora eta hitz hauek ez dute akordioetara heltzen eta eske ezin da horrela hitz egin. Nik uste Podemosen daukan arazo handiena dela ez duela konturatu edo ez nahi duela konturatu nahi, ja ez dira alderdi txiki bat edo ez, ja gobernu batean daude sartuta eta komunikazioa eta txipa hori ez dute aldatu. Eta behintzat egoera larri honetan hori entzutean ikusten soberan dagoela. Natoren interbentzioa ez da zuzena, baina bai zeharkakoa, ez? Dagoeneko ez dira militarrak bidali, baina bai armak eta bertakoen esku gelditzen dira, galdera hori da, ez? Noren esku gelditzen dira armak eta zenolako ondorioak ere ekartzen dituzte. Nik uste dut hemen badagoela nahiko ilunduta geratu den afera bat eta eztabaida bat, eta uste dut nahiko hipokresia dagoela mendebaldeko potentzien artean. Askotan aipatzen da, Ukrainiak defendatzeko eskubidea dauka, eta eskubide guztia dauka kanpo eraso bat delako eta defendatu behar duelako. Baina horren aurrean bi alternatiba daude, alde batetik. Edo armak bidaltzea eta zibilak indartzea, eta hori da, Ukrainiaren heriotza agian luzatuko dena, baina heriotza, ze Errusiako armada askoz potenteagoa da, hori da aukera bat, eta horren aurrean nik uste dut diplomaziaren bideak hartu behar direla, edo bigarren aukera litzateke NATOren interbentzio zuzen bat albidetzea, eta hori da eztabaida, nik uste dut hor jarri behar dela eztabaida, ze egia da Ukraina ez dela NATOren parte, baina egia da ere Errusiako interbentzioa eman baino lehen, Britainiar topak eta Estatu Batuetako tropak Ukrainian zaudela, eta horiek erretiratzeko agindua eman zutela. Orduan, jendeari egia esan behar zaio, Ukraina defendatzeko pres baldin badago NATOk bidalitza dela tropak, eta ez hainbeste Ukrainiako zibilak hiltzea guzten edo armak beraiei bidaltzen. Uste dut eztabaida hor kokatu behar dela, ez hainbeste ematen du hemen arrotasun faltsu batetik esaten dugula Ukraina daukala defendatzeko eskubidea, baina horren aurrean ez da benetan erabaki indartsurik hartzen.
Gero baita ere, baipatzekoa ez, geroz eta handiagoak direla, izun ekonomikoak, baita diplomatikoak, Errusiaren aurkakoak eta dagoeneko Errusiar estatuak, baina baita ere herritarrek pairatzen hasi dituztela ondorioak, eta gurera ere bumeran efektua izan dutela. Entzun dezagun Pedro Sánchezek izan zuena atzokoan ere. Como también lo está haciendo con el gas y con el petróleo rusos, que explican el alza de los precios en España y en Europa. El objetivo de Putin es frenar el bienestar de los europeos, socavar la competitividad de la industria y la economía europea, y no se lo vamos a permitir. Vamos a hacer todo lo que esté en nuestra mano para que los ciudadanos, las empresas, nuestras industrias no se conviertan en rehenes del chantaje energético de Putin. Nekane, zer iruditzen zaizu? Hitz politak, baina nola egingo du hori? Ze behintzat Europan, Frantzian eta Alemanian, Espainian bebai, daukagun, ez daude herreman onak Rusiarekin bai, baina gasari buruz begira, gasa mozten baldin badute, nondik etorriko da. Azkenean, geopolitikan interes asko daude, eta ezin dira, hori, brabotasunekin edo hitz horiek esaten ze, kontxo, ez gara dependienteak dira beste herrialdeekin, eta behintzat hitz onak, baina ez du esan nola egingo duen. Bai, nik uste dut zigorren bideak hori ekarri duela, ez? Bai, Errusiako gizarte zibilak aldetzea, baina baita ere Europako gizarte zibilak aldetzea, hori ikusi dugu gasaren afera guztia, baina baita ere daukagu olioaren afera guztia, edo bestelako elikagai edo produktuen kasuistika guztia. Eta lehen esan dudanean, epeluzeko ondorioak begiratu behar ditugula, uste dut honetarako erreparatu behar dugula, ez? Putin bada Errusiako presidentea, baina presidenteak efimereo izaten dira, nahiz eta Putinek denbora asko daraman Errusiako presidentzia horretan orduan. Zer interesatzen zaigu guri eta Europar Batasunari ikuspegi estrategiko batetik? Lazo kultural, politiko eta ekonomiko guztiak haustea Errusiarekin eta beste herrialde batzuen gatibu geratzea, eta gainera gaza bezalako, ez, hain garrantzitsua den afera batean, edo interesatzen zaigu Ukrainiako gatazka bere horretan, ez, diplomaziaren bitartez resoluzioa bilatzea negoziatu izango dena, eta beluzera begirako zubi guztiak ez haustea, esan duanaren arabera, Errusia beti horregongo delako, Europa delako Errusiare bai, eta horrek eskatzen duelako anaitasun politika bat, ez bakarrik Errusiako buruzagekin, momentu honetan ematen du ezinezkoa dena, baina bai Errusiako merkatuekin eta baita ere biztanleekin. Bai, guztiz adoz, azkenean ikusten ari gara, izugarrizko hipokresia, Rusian hori, Ikea, izten, Inditex eta bar, eta Rusian dauden jendeak ez dira Putin, ez da Putin. Eta bebai ikusi izan ditugune, Bilboko portuan itxasontzi batek buelta eman, eta klaro, gaza baldin ez badugu hori guk ordainduko dugu. Eta klaro, hor dago jokoa, hipokresiarekin, geopolitikarekin, eta ni behintzat, zuk esan dazun bezala, pentsatzen dut, klaro, Putin ez da Rusia eta Rusia ez da Putin. Orduan, ezin dugu harremanak gaur biharko apurtu, hori, edabidetan ondo geratzeko, ze behintzat Putin ez da betirako egongo, eta Rusiarrek nik behintzat, eta ikusten ari gara Putinaren kontra daude kaleetan, ez dakit zenbat pertsonak daude gartzeletan, eta hori arrotasun osoz egiten ari dira, eta behintzat aipatzekoa da. Eta, gatazka guztietan bezala ez, goraipatzekoa kazetariek egiten ari diren lan hori, baita ere, sare sozialen bitartez ailegatzen zaigun informazio jario etengabekoa da, baita ere, adi egon behar dela ez, fake newsak eta bar detektatzeko, eta hildo honetatik aipatu beharra dago baita ere, Pablo González kazetaria Polonian jarraitzen duela, behin-behineko espetxealdian, Poloniak esaten duelako, Errusiako inteligentziako agentea izatea egosten diotelako, eta bere familiak eta abokatuak salatu dute gaurtik oraindik ere ez dakitela berari buruzko ezer, ez dutela berarekin hitz egiteko aukerarik izan, eta ez dakitela zenolako egoeran ote dagoen, ez? Eta zenolako isiltasun mediatikoa eta politikoa dagoen baita ere Osionen inguruan, ez? Bai, askotan esaten da, gerran lehenengo gauza galtzen dena, biltzen dena egia dela, eta agian zibilak dira lehenengo gauza hiltzen direna, baina egia ere hiltzen da, eta gerra baten gaudenean ikusten da nolabait
komunikabide guztiak diren gerraren parte edo ikuspegi bilizista horren parte. Eta Pabloren kasuan ikusten dut bereziki larria dela, ze ez da Ukrainian izan atxilotua, Polonian izan da atxilotua, Europar Batasuneko herrialdea dena, eta ustez, garantia edo berme judizial guztiak izan beharko zituena. Orduan, uste dut, guri dagokigula bai askatasuna eskatzea, baina baita ere dagozkion eskubide guztiak exigitzea. Eta hor, gaur ikusi dut, Bizkaiko Aldun Nagusiaren txio bat, eskatzen Pabloren eskubideak ere errespetatzea, eta uste du hori ere aurrera pauso bat izan daitekeela, hemengo klase politikoak horretarako neurriak hartzeko. Bai, bazen garaia, isiltasun osoz komentatu egin da hori, ez da komentatuz, behintzate bebai ikusi izan dut kazetari batek, ez dut izena emango, baina atarasan berria esaten hori espia zala eta txio bat kendu zen bera apoioa ematen. Akontxo, kasetaria gara, ez dakit zergatik hori gertatzen den, hipokresia hutsa itxaron behar da zer gertatu den, baina ezin dugu onartu egoera hau, isiltasun osoz, Polonian, ez da Ukrainian izan, Europan, eta ez dakit zergatik Espainia mailan isiltasunekin dagoen gauza hori gertatzen, eta ia aste bat edo ez dakitzen bat egun darama, eta ez dakite zergatik gainera. Zaten dute espia dela, baina ez daude ia frogarik eta onartezina. Ikusiko dugu zenolako eboluzioa duen Pablo Gonzalezen kasuak, berri adi jarraituko dugu. Eta baita ere, nola ez, errefuxiatu buruz aritu behar gara. Hainbat eta hainbat pertsona ihes egin dutelako, Errusia inbaditua izan zenetik. Datuen arabera, Nazio Batuen erakundaren arabera, 1,5 milioi lagunek egin dute ihes dagoeneko. Jarioa etengabekoa da dena den, datuak eman ditzakegu, baina egunetik egunera, ordutik ordura aldatzen doaz. Bigarren Mundu Gerratik Europan egon den errefuxiatu exodo azkarrena eragin du, esan dugu 12 egunetan 1,5 milioi pertsonek egin dutela alde. Nola ikusten ari zarete egoera? Egia da Europar Batasunak mekanismo bat aurrera eraman duela, orain arte inoiz aurrera eraman gabekoa, baina ikusi beharko da, zenolako bizitza eta zenolako egoeratan hartatuko diren pertsona guzti hauek Europar Batasunean. Nik uste dut hor nahiko hipokrita jokatu dela Europar Batasunak. Onartu duten mekanismo hau, ezoiko mekanismo hau bazegoen onartutaren dela urte asko, inoiz ez da martxan jarri, eta hori Europak ere interbentzio militarrak egin dituela beste leku batzuetan, izan Sirian edo bestelako eremu batzuetan, eta soilik orain jarri da martxan, hain zuzen ere ikuspegi arrazista batetik eta ikuspegi geopolitiko batetik interesatzen delako Ukraina ere Europar Batasunaren parte izatea edo prozesu hori ahalik eta azkarren gauzatzea. Uste dut sekulako drama humanitario baten aurrean kokatzen garela, baina ez bakarrik ikuspegi ukrainar batetik, baizik eta Errusia eta Ukraina arteko ikuspegi batetik ere. Ikusi behar dugu eta kontuan izan behar dugu, bi herriak kultura eslaviarraren parte direla, erlazio familiarrak oso estuak direla, oso estuak izan direla orain arte, eta hori ere egituratzeko eta berriro ere josteko zailtasun asko egongo dira etorkizunean, ze uste dut herrialde baten eta bestearen arteko zubiak guztiz hausten ari direla. Harremanak apurtuta daude, behintzat ikusi izan dugu, Ukraina bere familia Rusiari deitzen, eta ez daude bonbardaketari, kontxo, badaude, zure familia esaten ari zaizu, hori dagoela, eta ez dira konturatzen, edo Rusian beste burbuja batean daude sartuta ez, baina Mikel esan duen bezala, hipokresia hutsa dago gai honetaz, ze behintzat beste pertsonai zergatik ez dute hori, nola esaten da, herrialdeak zabaltzen, ez dakite Yemen, Palestina, eta hauek ez, hauek zergatik, zuriak direlako, kristianoak direlako, eta Europa mailan daudelako. Zer gertatuko da? Nik behintzat pizkat gogoratzen zaite Bosnian gertatu zen hori gatazkarekin, eta harremanak iaz ez ziren bueltatu, baina ikusi beharko dugu. Baina hau ez da bihar amaituko.
Esaten dugu, jendea IESean dagoela, egunetik egunera geroz eta gehiago direla, normala den legez ez dakit mapa ote dugun, baina esanguratsua da zenolako bidea hartzen ari duten errefuxiatuek, horietako batzuk, milaka batzuk, Errusiara egin dutelako aldez, eta komentatzen zenutenaren arira, zenolako erlazioak izango dituzte hemendik aurrera, Ukrainatik etorrita, ez dakit nola ikusten duzuen egoera hori. Gehienak Poloniara hartu dute bidea, ikusten dugune bezala, ez dakit nola ikusten duzuen. Bai, kontua izan behar dugu ere, Ukrainiak daukan errealitate etnikoa oso anitza dela. Ekialdeko ukrainiarrak kulturalki errusiarrak dira, eta uste dut hor nolabait ere egon daitekela exodo bat Errusiara, erlazio familiar horiengatik edo bestelako erlazio batzuengatik, baina Ukrainin ere badaude Hungariarrak, badaude Moldaberrak, badaude Errumaniarrak, badaude Poloniarekin harremana daukatenak. Ze kontuan izan behar dugu ere, hemengo ikuspegi batetik uste du Ukraina dela beste herrialde oso txiki bat, eta Frantzia baino handiagoa da. Orduan, hori ere kontuan izan behar dugu. Eta kontuan hartzeko beste gauza bada ere, eta gehien geratzen ari dena da, ultraeskuinaren papera afera honetan guztian. Ze kontuan izan, Voxek pasaden astean esan zuela Ukrainiarrak hartatu behar zirela, Frantziako hauteskunde presidenzialetan sartuta gaude, eta Le Penek ere esan du Ukrainiak hartatu behar direla, hor Zemunek bakarrik esan du ez ditugula hartu behar, eta gerean geratu da zuzen ere, ultraeskuinari ez zaiola inbeste inporta asilo politika edo migrazio politika, baizik eta atzean dagoena da arrazismo hutsa, eta atzean dagoena da benetan ze interes geopolitiko dituzten elite batzuk edo besteek. Eta hor ere kontuan hartu beste gatazka batzuetan geratu den bezala, gerratik iesi doazen pertsona horiek, Sirian gertatu zen bezala, oso pertsona formatuak direla, lan eskun merkea ere izan daitezkeela elite batzuentzako, eta papel hori ere jokatu dezaketela ez, nolabait ultraeskuinaren ikuspegi batetik edo elite batzuen ikuspegi batetik soldatak behera botatzeko papera jokatu dezaketela, eta berriro ere makinaria ekonomiko guztia martxan jartzeko funtsean tresna hori ere izan daitezkeela. Gainera gero ez da komentatzen, baina gertatzen ari da Polonian eta Ukrainian arteko beste herrialdera pasatzeko, transexual pertsonak ezin dute Ukrainiatik irten, ze behintzat bere DNI jartzen da gizonak direla, eta Ukrainiak gizonak direnak bere herrian geratu behar dira, eta gauza horik ez dira komentatzen. Bebai gertatzen ari dana Melillan, ikusi izan ditugu nola Guardia Zibilak jotzen pertsonei, eta klaro, ikusten dugu Jin eta Jan, ez? Azkenean Ukrainiakoa ze polita danak etorri ahal izango dira, baina Melillan eta beste herrialdetan zer gertatzen ari da, eta hori ez da kontatzen. Baina asilo politikaren bi aurpegi horiek ez asteburu honetan bertan ikusi izan ditugunak irudien bitartez ez Melillako esi horretan zenolako trataera ematen zaio, zenolako harrera ematen zaien migratzaileei, guztiz zalagarria dena. Baita ere esan duzu, nekane, eta hori ere aipatzekoa, Ieslari gehienak emakumeak direla, eta aurrak, noski horietako erdiak gutxi gora bera aurrak lege martziala edo gerra legea indarrean dagoenez bertan gelditu behar direlako gizonezkoak, ez? Bai, eta hor nolabait haustura bat eman daiteke etorkizunen herrialde hori ere, Ukraina bezalako herrialde bat, pizteko eta berriro ere martxan jartzeko bizitza normal bat. Gizonak diren guztiak gerran sartuta baldin badaude, emakumeak eta aurrak kanpora badoaz, ze etorkizun ekonomiko, politiko eta sozial izango du Ukrainiak etorkizun batean. Uste dut hor, gerraren beste parte bat ere nolabait badagoela jokoan eta badagoela etorkizuna ere horren menpe. Eta ganera zoritzarrez badakigu zer gertatzen den emakumeekin gerretan, eta violazioak eta gauza horiek bebai hausnartzeko dira, bihar emakume nazioarteko emakume langilearen nazioarteko eguna da. Nik uste sakonago begiratu beharko genukela gatazka honetan zer gertatzen den emakumeekin eta bebai aurreekin, bentsa beti bezala, zergatik bakarrik joan aldira gatazkari emakumeak ez dira joaten, normalean, baina aipatzekoa da Espainiatik eta beste herrialdetik joan direla ukrainiarrak emakumeak gerran parte hartzera. Eta ez da bakarrik gauza bat, gizonezko gauza bat, bebai ikusten ari da periodistak daudenak dira ia danak emakumeak, ja bageneukan itxura bat pentsatzen gatazka batean periodistak zirela,
gizonak mostatxoekin eta bar, eta ja ez, bai, dana eta guztiz, eta orain ja ez, gatazka honetan ia danak emakumeak dira, eta hori behintzat niretzat polita da, eta osnartzekoa. Emakume asko bai egia da, kazetari lanak egiten han ikusi ditugula eta daudela, eta aitortzekoa bere lana ere. Zuk ere ikusten duzu aldaketa, paradigma aldaketa bat, alde batetik eta bestetik ez. Ez dakit hor ikusi zuten Argentinako telebista batean geratu zena ez, non Argentinako esatariak zauden bertan zegoen emakume bati, kazetari bati esaten, gomendioak ematen, eta emakume horrek zituen bere bizkarrean lau posgerra ja. Eta nola, oraindik ikuspegi matxista hori, presente zegoen kontaketa horretan. Eta ez dakit, Ukrainiarekin ere bukatzeko edo jarraitzeko, esango nuke ere, ez dakit ikusi dituzuen albiste ezberdinak, baina lehen aipatzen nuen epe luzeko perspektiba horretan, badago nolabait ere errusofobia bat edo Errusiarekin lazo guztiak hausteko tendentzia bat, eta ikusten ari gara bai unibertsitatean ikuspegi akademiko batetik, Dostoievski irakurtzea ematen du dekatu dutela, ikusten ari gara inkluso kirol ikuspegi batetik, non Errusiari debekatu zaion horrelako txapelketetan parte hartzea. Eta uste dut ere horrek gure historiaren garai ilunetara bueltatzen gaituela, eta ez dugula askorik ikasi orain arteko gerra guztiek eta gatazka guztiek izan dutenetatik, ze hiltzen den lehenengo gauza esan dugu egia dela, hiltzen den bigarren gauza izan daitekena da herrien arteko adiskidetza, eta herriak badira buruzagiak baino are askoz gehiago, eta kontinuum bat edo permanenteak diren elementu badira, eta buruzagiak ez, orduan epe luzeko perspektiba horretatik uste dut harreman horiek mantendu eta finkatu behar ditugula. Hori izango delako gainera, gerrarekin bukatzeko anaitasun hori bultzatzeko lehenengo tresna edo faktorea. Hausnarketa hauekin amaituko dugu gaurko solasaldia, Mikel Albarezetan ekan egartzea, mila esker beste bingurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.